Gure gaurko gonbidatuak ez du beruna urre bilakatzen, baina bere eskuetan jartzen dena urrea bezain dizdiratua jartzen da. Jokin Beristain izango da gaur gurekin alkimia eskolako sortzailea eta kontzientziaz, emozioaz eta eraldaketaz hitz egingo du. Kaixo launak eta Jokin, ongi etorri. Beristain, zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Zuk ez tezu magia egiten, ezta? Ez tezu beruna urre bilakatzen, ezta? Ez, horako ez, ondik iztiat ikastu. Ondik ez. Ono baten ikaste maiat, esango ja, baina. Abisatu. Bueno, eta orduan zergatik jarri diozu alkimia hitza zure proiektuai? Metaforikoki alkimiak, zan nahirik, kaka urre bihurtzeko, edo berune urre bihurtzeko kapazia hori, ez? Eta, askotan bizitzak ekartzen dizkuk egoerak, zailek dienak, ez? Golpik ematen zizkuk, eta golpe horiekin gelduleik hau atazkauta hor txekati hauta. Kikilduta hor edo. Edo aldi hau golpe hortatiken transformau, da geure bertzio obio batetik, nolabait ez, gu pertsona bezala eraldatzeko ibili ez. Eta hori, ikasi hilek baita ere egiten, eta horretik jarnitzuan metaforikoki alkimia izan. Eta, Jokin, egia esan, zure proiektuan zugiten desuna, jendia hori kikilduta da honian edo, bere gauza honoiek kanpo atea, ez da? Bai. Karo, hori, normalin zaiatzen hau bilatzen pertsona beha dauken rekursukin konektatzen, norbeak dauken, bere alderdi potentzialakin, eta aldi berin baitare askotan zauzkeu gure barrun minek eta zailtasune dauzkeunak, ez dakiguna nola lidia horrekin, da askotan itxeu tragau da utzi, ez? Eta dek lagundu tragaute da hori, pixkate... Korapilori askatzen eta... askatzen, eta askotan korapilori askautu bakarrik txiktana batutan rekolokaile bakarrik. Eta hori ez barita magiko batek indite, hori lana bihardik, ez da? Hori, norbeak ipini berdi baitare, norbeak ipini berdi, azkenin... Oiuta etxo meikuna jute ganin, eman pastilla bate honentzat, ez? Terapia ez dikola funtzionatzen. Eta sustraia egun bergaituk eta sustraia egon du, ondo loratzeko, ez da? Eta ikutu hori, da hor barrun bueltaka ibili, eta piskatu. Zukalden zemuz moldatzea iz? Gustate zitek zukalden ibiltzea, bai. Gaur errezeta berezi bat ingo jau, Ukraniako sopa da, ikusiko zue, eta aldi berian, asko ikasiko dugu. Zehazki ingo dugu bortz sopa. Eta baita eringo dugu opiltxo bat patata eta gaztana. Eta bortz sopa nahi esan erremolatxan sopa bat. Eta da Ukraniako errezeta bat. Eta ingo duguna da, lehen da bizi, erremolatxa, patata, tipula, asenaiua, apilua, dena ondo goxatuko dugu. Botak gehiago komino pixkat, erramua eta salda. Eta hoi egosten utziko dugu. Saldi ez errana, Oi asko salda. Eta hoi murrizten utzten deunean, behin murriztuta da honean, gero gehituko jau, ardo pixkat, tomatia, hemen dakaun asamoria, azukria eta aneta pixkat. Eta gero, plateraratzeko garaian, ingo deuna da, gazta krema jarri gainean, aneta ostotxo bat, eta hori izangoa gaurko sopa. Eta opilak jarritugu, gehigarri bezala, ikusiko ze opil bereziak ingo ditugun, ingo deuna da patata egosi, behin ondo egosita honean, ingo deuna da zanpatu, puretxo bat prestatu, eta puretxo horrei botako dio harto irina, eta baitare presil pikatu pixkat. Eta hori ingo deuna da masatxo batin, bolatxo batzukin, gazta laukitxotan jarri, eta barruan jarriko jo. Itxiko deu, sartaitik pasako ditugu, eta gero batzu jakin ingo dugu olio perexil bat, behin sartaitik ateatzen deunean, pixka gainetik eman eta sapore pixat emateko. Ados? Itxura hona zaukek, Bai, gotxu ikusteko abertzen ekin ingo jo. Beitu, ni hemen hasiko naizera martxan jartzen tipula gorrilla, eta beste alde biharko ditut, hemen lurraspiko zain hauek, zurituta, laukitxotan bertan sartzeko. Nik zuritzen nahi? Zuri gailuakin hobeto? Bai, hobeto. Venga, zuri gailua hor dakak, gero erremolatxare bai zuritu inberdiu. Honek lagatzizki bihatzak eta morek, egun guztiako eta hurrengo guneako. Nea baek, hau ez eskate bai. Ez, eskukin ondo. Eskukin ondo. Venga, bikai. Bueno, eta aldi berian mingaina eman bertzio, Vale? Bueno, kontatu iguk alkimia proiektua, zertan datzan zehazki?
Alkimia proiektu zabal badek, bai, zaukat, batetiken zaukat, terapia individuala iteun toki bat, bai? Eusikoterapeuta aiz, bai, neusikoterapeuta nago, bai? Eta hor zauko, espazio bat, terapia individuala itetena, eta hor, jendie esatorrek, bere gauzikin, bakoitze berdun horrekin, eta hortiken zaukat lan aiteko linea bat, prozesu individual bat. Gero batzu gertatzeziko prozesu personala ikin egin bezala, azteiuk ikusten, behan buru ezautzien garrantzia zematean jekudan, ez? Askotan, gu bizi gaituk, gorputz baten barrun, ez? Kotxe bat eukiko ganu bezala, etzaki hau zerre kotxe honi buruz, eta hor zeitzeu funtzionatzen hola bait, ez? Eta horren batzu, ikuste benadek, denbora hortan, ze importantean, gorputz hau edo kotxe hau bere plano ezberdintan ezautzi, ez? Nola funtzionatzeuen, eta horren hortik... Ondo oteko, eta bere tekinateatzeko, eta gaizki ez gaudenian, horri buelta emateko, edo zertako, ez da? Hori, bai, gauza askotako. Eta orduan, pertsona horientzako sortu nian gero eskola bat. Vale. Da horren eskola hortan, egia unadek, urte eta erdiko prozesu bat, eta urte eta erdidek norbean prozesu personalan gia izaten ikesteko. Ados. Eta hor erakustiat pixkat, nik konsultan iketen erakustiat, eta gero horretik batzuk, nahi izetebenak terapeuta bihurtu. Eta horren, terapeuta bihurtu nahi deben antzate, aukera eskaintzi hau nola baita, ez? Bai, lako... Ona, eta hau guztia, zestu arraiz, ez man? Ni, askoitiarra. Vale, eta askoitin bertan daka konsulta edo nunititu gauz haude? Ni zaukat, askoitin konsulta bat zaukat, eta gero Donostin beste bat. Vale. Eta eskoli bea, alkimia eskoli etzizotena, eskoli momentutan Donostin zaukat. Vale. Eta gero, ire bai jute igual beste eguneta, o eskola eta, o leku desberdinita, o jendia ire eskolara jutek, hor... Nola beste eskola da, ez diatu lehatu hori? Jendia, ez tekiat, igual bertatik kanpore bai ematituk historiak, o hau ire egunean jute jendia. Bakarkako lanak izateituk, o taldetan harrapatzituk, edo nola egiten deka? Adibidez, eskolan ite dunin, eskolak taldezka egitxeau. Vale. Taldik, amabi launeko taldik juntatzetxeat. Kurtsuak izango dituan, ez da? Hori, urte eta erdi deko. Talde bat osatzea eta amabi launekoa, eta horrekin urte eta erdi alkarrekin ikio dano batean. Vale. Eta terapia individuala, baia individualodek. Ja, bakoitzek bere... Vale. Zerren bila jute gehiena? Zerrekin juten dek? Zerren biharrakin? Azken aldian asko ikusetan gauza badek, jende asko tortzek ansiedikin adibidez, ansiede asko ziok. Asko tortzek bikote harremanetako zeakin, ez? Huele bikote harremanin, ja, 10, 15, ez? Urte alkarrekin. Eta bikote harremanin, huele intimidadi eukitzeko zailtasunek, alkar ulertu ezintasun bat nola bait, ez? Ze askotan gertatze, garo, bikote harreman baten motzin ez hori gertatzen, bikote harremana luzatzen bezala. Txispa galtzek, o bakoitzaren norabide hartzeik, eta... Horre bi pertsona ezautu dienien, modu bategu joa, baina 10 urtin pertsonak aldau iteitu. Eta horreka, aldaketa hori nola gestiona eta nola baterau, askotan zailtasun eotek, ez? Da horren hortiken eote lana baita ere. Ze aldatzea ditu gaina okerrea, o gure bidi harrapatzea bazkenian, ez da? Segun zein da, baina nik esan baldin maia zoze, krentzi sistema asko eragiteik. Pertsona batzuk gitze sistema krentzia oso definiue. Oso kuarrikulaue. Hoxe normalin txarrea aldatzen ju. Krentzia esatekenian zerreia. Pertsona batzuk oso garbi zauko, zer da ondo da zer da ongeizki. Adibidez, ez? Da ez ditu gorti mogitzen. Eta orduan hoxe normalin txarrea aldatzen ju. Porque bihurtze ju geota zurruno. Geota rigidu, ez? Da geota intolerantio. Aldiz, krentzi sistema irikixo daukena, irikitzek, mundu eraldatzen jutela, pertsonak aldatzen jutegala, eta gaur sentitzetena bier diferente sentiu leiketela, ez? Baina batzutan horrek basekak interbide ona, o basekak bakoitzak bere bide hartzia izateko nena? Segun ze kasudan. Batzutan aukera politizetek, porque bikoteko pertsona bat aldaudanin, eraldaketa hori bikoteak hartzen mau da bikotik hartzen mau, bikoti behar aldatzek. Baina beste batzutan, eraldaketa hori bestaldi etziok prest hartzeko nola bait, ez? Eta horren hor tentzizu da burruki geldi hor baldin askotan apartatzi zete bideik onena, ez? Hor komplikatze gumik eta daudenin, eta hor beste histori bat zartzen, ez? Eta gero hortik aparte ere gero, gertatze baita ere, adibidez, gu bizigan, ez? Inguru hontan, harreman geixena monogam muituk, ez? Eta monogamia hauken gauzatako badek, normalin harremanetan bihotza komodo egotek, porque bakik ire bikotie ez dala beste batekin egongo eta beste batekin harremanduko, baina aldi berin sexualki asko sufritzek harremanak. Porque gu pertsonak desiuek ez ezagune berdik. Gu maitatzei hau ezautze dena, horren pertsona batekin zema da esperientzi gehiago uki, gehiago aldian maite pertsona hori, ez? Baina aldiz desioak berdik berrixe freskue. Nei bikotiak esateziak, geota gehiago mateziak, baina geota herrita gehiago iteziak. Ja. Eta horren nundik heldu bertziot horrei.
Jokin? Igual galdetu berdixo benetan zehati dagoen azarre. Azarre, baina herrita bai, no, azarre, baina hola itzeite, eta bagaletxei. Igual horia konfiantzi nahi zengoek, ez? Horia beste historia badek, ez batutan hasieran ezautzen nahi gezen hondik konfiantza iketziok, eta aiatzeiz ez, ire bertzioik, zean nahi xuxerena ekartzek, ez? Da gero ia ikustekanin, ja ezaut galduko, ja neri aiz, ja ekartzea damen nere, zea ez? Batzuta hori emate. Bueno, eta hor nola azteiz jendia hilaguntzen, nundik agarrapatzei, zein da zehazki erabiltzeken metodologia? Jo, etzaukatola metodologia definiu bat, bai? Oinarri bat hartuko nian, psikoterapia emozionala ditzen gauza bat. Bai. Porque, claro, azkenin pertsona hobetzen mundu badek. Orduan estek janariakin bezala, ez? Igual tipula geixenak antzeko guztu zaukek. Bost tipula hartzeiuk eta berdintza bato lehen hau laugarren hartu, ez? Bai. Baina bost pertsona hartzeiuk eta etzak berdin lehen hau laugarren hartu. Oso personalizatu izan beharrek, ez da? Bai, etziok irukorrela bat. Horregatik, bai, oso esparru zabaladek. Eta hor barruko minak asko izateitu, igual gaztaruan gaztia izanean pasaituken historik, o beste bikotekin ekartzeituken rezeluak, hor asko ziok, ez da? Igual hor koapiloriek barruan zeudek, da hor dun estek berrin hartzen relaxio, ez da? Piloa markatzei. Adibidez, nizaba jende asko, etorzetena konsulta, bere garexen bullying jaso duna, eta bullyingen zier autoestima asko markauzikok. Sentitzek bukaudik, igual, ja bullyinge, oza, ja etziobek, eskolan neondan azkeneko lagurtin etziobe jo eta eztibe geizki tratau, baina bere barun geldiudek kakasati bat bezala sentitzen zati hori, ez? Kau, gero hortizik lana aukeratzea, gero hortizik bere ikasketak aukeratzea, gero hortizik bere bikoti aukeratzea, ez? Eta orduan, autoestima baju hortatik juteienin, piloa baldindatzeik, ez? Behan bizitzan, inkluso, handik 50-40 urteare, ez? Betiako eramatekela, ez da? Bai, lantzez paldima, bai. Eta horrik nik uste jatena ere, bai, nik kasuak hor zaudek, o lagun badakak bere amak aitai engainatu zitxola, o amak aitai otzekiz, eta hor segun segertatuan bizitzan ziar, gauza horiek barruan eamateituk, ez da? Hor interesantitek, ze, beira, ez tek hainbeste gertauz ezkiun gauzak, baizik gertauzagun horren aurrin, ze gestixo emandan. Porque nahi gertau baldin mazat hori etxien, nik esan degan adibide hori, ez? Baina ni auki baldin maet, etxien bertan, edo osaba mat, edo izeba mat, edo aitona mona mat, edo eskolan, espazio bat nun, horri buruz, gertaera horren aurrin, horrekiko neharrin alizendetan, askatu indekelako apilo hori, ez da? Bezarkau izen aizen, tentzixo hori, regula huite gorputzien, da orduan bizitzek esperientzi gogor bat bezala da jazta. Hori, tragau huite baldima, ez daukekelako toki bat, nun jaso, hori gatzek trauma bezala. Da trauma bezala gatzena, arrastaka emate. Korapilo bezala gatze gorputzien. Eta hori guain, zuriture bai, eta laukitxotan ine bai. Eta adibidez, trauma horiek nola askatzeitu guztiz? Esan dion bezala, barruko lan asko ziogor, ez da? Eta askatu inbiardik pertsonak, eta... Esan dion, adibide bat jartzearen, ze metolea lehen zandek segun zenei nola, baina adibide bat jartzearen... Adibide bat jartzearen. Adibidez, traumakin lan egiteko modu bat, oain dela gutxi eukitan zaiotxo bat ekarriko jat, bai? Pertsona batuan, beha gaztizala bera ike joan, bai? Kantzerakin hiluan, eta oso golpe gorra izenuan, eta karo, aike kantzerakin hilzan bezala, ama geizki zauan, bere anaiz etxauan ondo, familixen aiken anai arrebak bere osaba izebazinak, aitona monak, danak zaudan oso ikututa, ez? Eta horren honek behonek, hartu zian jarrera bat, beak zauken mina, tragau intzian, familixein min geixo ez ekartzeatik. Eta horrekin bizitzen junden hola baita, ez? Gorra nahitek eta horre zeba jartzen, no? Eta azpixen familia maitekelako, borge honek ama maite zian, da etzian amai karga geixo eman nahi, etzian eman nahi, ikuste zialako egoeri jan hola baita, ez? Eta orduan, oain dela gutxi hartu gineak, ja, denborazko pasabe, mutilon egia zauzke, berro tapiko urte zauzke. Eta hau gertauzarin, amasi emezazpi urte zauzkean. Orduan inginean hauan, inozi bat ingenean, inoziare biltzea lanin. Zerdeko izazki? Inoziadek, pertsoni ematek, relajazio maila batea, Eztek, zeatan, telebistan ikuste duen inozi hori, txakurra bihurtu gaiz plaz, ez? Eztek hori. Baina pertsoni mate hau, relajazio batea, eta horren relajau dan bezala, atzea biajatzen emate hau, denboran atzea. Eta horren ingenian hauan, kasu hontan, mutila eman ingenean, hau dana gertauzan momentu harta, eta ekarri ginean momentu presentea, momentu hartan zauken bildurre, kongelamentu da tragauzun dana, ez? Eta horren momentu hortan,
egia denaek neuk jasotzea, bea momentu hori berriz bizitzenean momentuen, neuk jasotzeiat, ez? Eta orduan neharrein aldik eta goxotasunez hartu aldik, kongelauta gelduzikon zati hortan, nola bait, ez? Orduan, olako, askar da gizki izan da, olako... Psikologo lanak egitetuko hor, eta azkenian hor, ire bertan murgildu berraiz, eta ire momentu txarrake pasako, itu, giretzako ere gogorra izan behar di batzutan, ez da? Bai, batzutan bai. Oire oso gogor mantendu behar dekor, edo bere onduan jartzeiz da behakin gaizki pasatzen dek, edo zindek ire... Ikasik azkenin relatibizatzen baita ere, bai? Baina batzutan imposible, porque batzutan tokatzaiz egoera batzukin euk bizi izan ditukan antzeko gauzakin datorrenin jendia, imposible ez empatizatzi horrekin, ez? Da horren batzutan bihotza uskurtu itegortik, Gauza hauek etxean matituk azkenian, hola zaiatzea izan laneko lanien usten da... Hasi nintzenin, bai, baina oan ja, bukauta ja, bukautan bezala errez soltatzen ikasia, gorputzea adaptaik, eta nea bezala. Bai. Eta gizorion ez, osori txarrez, baina gizak ila adaptatu ditek, ez da? Bai, hori gure kapazia badek, eta... Bueno, hemen ikusi zu, barazki gozatzen azkau, erremolatxale txikituko jau, betu, ni txikituko ditau. Vale, oso ondo. Txikituta, betu, bitablak ez zigintza errenta gorri gurre guztien, hemen txe bastarrian. Oso ondo, nutxo torre gona ordo. Zaina, motela ial naiz. Ez, ondo, hi mingainai ondo eman, ondo aia izta, hori garrantzitxo, hemen ikasi nahi di jau, hemen gain ni moztuko ditau, momentu baten, eta bago azaurreaka. Eta, hau guztia, nola hasitzen iten? Ika dibidez ikasiek, hau zertan... Nik ze ikasietan, bai. Nik ikasi nean, ingenieritza ikasi nean. Ingenieritza. Eta ingenieritzan hasi nitxan, nire, barka ingenieritzan hasi nitxan, nire ibilbide egiten, eta gauzia nahi nik, urtzaro zail eukinean, eta garai hartan, zaudean, rekurso emozionalak eta, zituan zinak, eta horren zeinean familien, dan atragau daude. Eta hola, Iriagoan, lanea junda, venga, eta hona, gorra ingo izor. Min jaukekela, bakorri gaitea jun ordu. Biziletan ibili eta pasako zaketa, ez? Eta hola, oso euskal herriko, zeak, ez? Moduek. Eta horren, banea jauzetan momentu bat, hori hainbeste tragau, ja ezin dian barrun. Eta horrek eman zitean, laguntza eskatzea, eta horra zinitxean, barrure behiratzen da ibilbidea diken barrun. Eta ibilbide hori nun bezala, ikusinean, ze eraldaketa emantzan ere barrun, ze kanpoko egoerie berdineuan, baina nik nundi bizinun oso diferentiban. Eta horrek eman zitan, hori, bizile beste kolore batetik ikustea, eta horti sentiunean, hau beste batzun zerbitzurare jartzia. Eta horrek eman zitean, inpulsotxo hau sortzea, hasi nitxean martxan, eta ikusinean, ingenieritza guztai jezitean, baina honek bete jezitean bihotza. Eta horretik hartu nean bide hau, eta, hor segitziat, ja 10 urte, bide honetan. Ona. Bai. Bueno, hori bera bota, organikoa, bai. Ezkoak enipixak garbitu pixketa arroxak galditzitu, baina ez da, akuitek guen ondo garbituko ditugu, eta listo. Ezko garbiko txat? Bai, garbitu lasai, hemen ikusi zuen erramua botaet, kominua botaet, guen honek hartuko koloria ikusiko zuen ikiarrilea izangoa. Eta ingo deuna da hemen. Hauxe bota, salda bota, gatza pixkat, eta goxatzen utzi. Eta bitartzen ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale, Jokin? Eharki. Zehazki jungo gea, San Martin merkatura, eta ikusiko zuen, zen merkatu eharra, 6 torilla dakan, eta jendiare bai eharra. Guazen bertara, guantxe gaude gueltan. Kaixo Joseba, egunon, ni miren nahi San Martin merkatuko arduraduna, eta gaur San Martingo historioa eta zitzaingo dugu, eta bertako berri ez ere bai. San Martin merkatua, 1884 urtetikan orain arteko historio luze badauka, 3 etapa desberdin ditu, hasieran edifizio bat zan, eta zeukan kapilla txiki bat, Buen Pastorreko obrak egiten ziren bitartean, jendea honutza etortzen zan. Gerora, merkatu hori txikia gelditu zan, orduan 2. bloke bat egin zuten, indar gehiago hartu zuen, eta 2005an, eraikin berria egitea adostu zen denen artean, baserritarrak, bertako postu saltzaileak eta udaletxeen artean, Luis Uzkanga arkitektoak egin zuen orduan, eta naiz eta lehengo eraikin berdina ez izan, forma berdina izan zen, erdialdeko pasillo batekin, 2 eraikinak. 2008an berreraikin bat egin beharra geneukan, baina COVID-a zela eta atzeratzen joan zen, eta azkenean 2024an berreraikin hori egin zen, eta uztailean berriro iriki genuen merkatua,
berreraikin hori eginda. Eta lehengo merkatutik onera ere gauza pila bat aldatu dira, ohiturak, erosteko moduak, lehen postu saltzaileak edo arrai saltzaileak eta jaisten zian astoekin, beraien karroetan eta Urbieta kalen jartzen zituzten postuak, pasilloan ere, eta beste era batea saltzen zian gauzak. Baditugu gure merkatuan lehendikan datozen postu asko, batez ere arraindegiak eta arategiak. Beraien amonak eta birramonak ireki zituzten postuak. Orduan, 3. generazioko postuak ere baditugu, arraindegitan Garrido 3. generazioa da baita ere, Korosotero ere, Rosamari, Miren, Muñoa Goian arategiak ere, Nikasio, gehienak beraien amonak eta berramonak irekitako postuak dira. Esan ezakegu merkatua aurrera dijoala eta beraien lehengo ohiturak o lehengo familien postuak mantentzen dituztela eta bere kutsu hori daukala baita ere. 38 postu ditugu, eta baditugu fruteriak, arategiak, arraindegiak, baserritarrak, lora denda bat ere badaukagu. Gure merkatua bizitzeko aukera dago, gure lema da merkatu bizia, orduan gustatzen zaigu merkatua bizi-bizi egotea. Jatetxe desberdinak ditugu merkatuan, Maun izeneko bat bertako produktua brasan egiten du, japoniarra ere badaukagu, abatza postuan basko gain ardoak eta gaztak probatu daitezke, eta gure berririk handiena da, baserritarren postuak kentzen ditugunean, ordubietan izten dituzte beraiek, maioriek berrerabil daitezke merkatuko produktuak jan alizateko. Bai Muñoan erositako ensaladilla bat edo, bertan jan daiteke, merkatuko beste bizi bada bertako esperientzia gozatzea. Lehen donostiarrak Donostian erosten zuten eta orain ikusten da bai bisitari pila bat ditugula, udaran batez ere turista pila bat etorri dira. Astelehenetik ostegunera bai da bertako ekoizlea, baina astebukaeratan ikusten da aldatzen dela bai larun batan, familia osoak ere etortzen dira. Jende gaztea ikustea gustatzen zaigu, hortarako ekitaldi desberdinak antolatzen ditugu, baita ere umeen tailerrak, horrek ere jende desberdina ekartzen digu merkatura. Horrekin aurrera jarraituko dugu gure merkatua bizi egoteko eta denok gozatu ahal izateko. Nere ustez, hemendik 50 urtetara merkatuak nola egon behar diren denon eskuetan dagoela, esango nuke, batez ere gure ohiturak jarraitu behar ditugu, merkatuetan erosteko ohiturak jarraitu behar ditugu, eta gure txikiei ere erakutsi behar diegu merkatuetan erosten, merkatuak hor daudela, eguneroko merkatuak garela, eta bertan produktu freskoak ditugula, bertako produktuak, kalitateko produktuak, eta zaindu beharreko gauza bat dela. Denen eskuetan dago merkatuek aurrera jarraitzea. Bueno, Joseba, hau da gaurko gure historioa eta espero dugu hemen seitun elkarrekin ikustea eta gure merkatu bizi honetaz denok gozatzea eta eskerrik asko gaur hemen izateagatik eta laizter arte. Agur! Aupa Miren, gora San Martingo merkatua, merkatu guztik eta ze altxorra daka honor, Donostin. Ai ama, mi esker da esan dakoa, urren arte. Bueno, eta gugurian jarraitzeko, hemen, hau lasai egosten nahi da. Ondo ikusten duzu kolore hartzen nahi da. Hau inbiar dudana xamurra gelditu, gero tomate gehitu, eta gainuntzeko osagaiak gehitzen juteko. Nik osagaiak prestatzen jugun hau, eta patataia egosita daka bor, bakizu telebistan magia egiten deula. Berun aurre bilakatzen dugu hemen, alkimia egiten dugu. Bueno, eta hemen, ingoeken naek. Patata zuritu, bertara botan. Ikusiko jo, sardezka batekin ondo xamurtzen bada ondo, bestea birringailu puntxu bat sartuko zio. Eta gero, irina sartuko zio pixkat. Pixkat, gehatu arte, hola, testuratxo bat, bolatxo egin aldala. Eta gero, ere bai, gero prestatuko jau gainuntzekoa. Oain horrekin junai, eta ni perezil pixkat pikatuko jat bertara botatzeko. Azalak endu, sardezka bat emangoit, eta txerek itxarraka hoi prestatzen, da ni tomatia arraiatukoet. Hemen ere bai,
gure asamoria, lombardare bai txukun jarriko, eta bagoaz aurraka. Bueno, eta ze garrantzitsua dan norbeakin ondo egon da ondo zaitzia norbea, ez da? Ba, bueno, badakizue, aurten, EITB maratoiak, ala bukatzen da abenduan 18an eta bitartean xoxak bihar dia, zeratik aurten bizibedi biziposa da lema. Eta da, sartzaruan ongizate eukitzeko, bai ariketakin, ondo jan, eta hori dana martxan eukitzeko, garrantzitsua da, eta hori dana aztertzeko, bakizue beti xoxa berdiala, eta bakizue EITB maratoiako, zuek zuen aletxua alde zuela jarri. Bueno, gurekin jarraitzeko, kontatu pixkat, ongizate hori, barruko korapilo horiek ondo ateatzeko azkenien ze, beti alda, denbo asko bihar deu. Batzutan zenbat, zuk esan dezun kurtso hori kin nahiko izatea, o batzuk adibez ez dakit, kotxeko gidearik arrentateatzeko bezala, batzuk berko ditue klase gehiago eta bestia gutxi jo, ez da? Tal cual, hola xede. O korapilo hori zeun nolakoak ene bai, ez da? Asko eragiteik, neharreiteko horreztasun dauken jendiek, errezo azkatze txiko erapilu. Bai, hor gehote gauza bat anestesia deitzean, bai, koraza izenakin ezautzen abaitare, bai. Eta koraza asko indun jendiek, askotan korapiluk soltatziestek erreza, porque nik nahi diat korapilu horta aksediu, baina nola anestesia dut eduketan, ni ez nau kostiente korapilu hori hor daola. Horro nahi ahun, eta ez nau giristen. Eta hor laborio zuizete. Ez gaitu genteatzen, bai gure bizitzan galerak ekartze izkikela, baina etzekiu askotan zerregatik, o zeba, askotan leko apiloiek etzekiu hortze eskaula. Askotan etzakiu ez da dauzkeulare, hori ez da problemi. Dazkiunin dauzkeula molesta egek eta horren atorri honen molesta egezi, da hori directamente horra gitxik. Ja, horren arira gitxestik eta erretxo bateatzizko, ez da? Baina hori ez da honin, pertsoni ailatzek ezaten, dauket bikote perfektue, dauket lan perfektue, dauket dan auket eta ez nahi zoriontxu, ez dakiz zein ere bizitzekin, utzune existentzial batekin bezala topatzetuk, ez? Porque korazak eite gaitu benadek, momentu baten mine ez sentitzen laguntzeziu, da horre laguntzeziu gaurrea egiten, baina korazan alderdi txarraek gugandi deskoneta huitea itula, hori da gordaintzen prezizue. Eta horren deskonetatzegean bezala, ezin di autopau zein gehan ze sentitze duen benetan. Aiatzeiz momentu baten ezategena, ja estibalixo hori eta barruko utzunik irabazi bezala egik, ez da, utzun existentzial bat edo ez dakik zein, dana dudan daukek, dana daukek eta aldiberin barrun sentimentu bailan ez daukek ezer, ez? Eta, zezan bernian, Jokin, basekiate bai, apartititukela, pues, erretiruak, ez da? Bai. Honek ere laguntzeik, ez da? Hor jendian aurren, eta danon arten, nola kudeatzen ditu erretiru hauek? Erretiru, adibidez, lehen indikan galderin arire, oso importantitu zentzu hortan, ez? Porque erretiru ematezibuk aukerie, ekiatenak, erretiru gizetitu bakarrik nerekin terapian daun jendintzako. Bai, ez ditu gizeten nahi du nantzako, baizik, barrun terapian daun nantzako. Eta horren ikia honadek, azteukara baten, basarri bat hartzeiat oso osoik, dauta edu gaztebukaran, ariketa ezberdin egiten, hori korapilo eta iristeko, korapilo egin bat iteko, eta karo, ni terapian dauketenin pertsona bat zaugat, aztin ordu bete zaugat, denbora gutxidek. Baina horretirun, ostielin aztea ditu, larun bat azegitzeia, ugandi segitzea, da horren batezi aukerie, iristeko geixo. Horren horreti sortu nitxen erretiruk, hori ez, buelta etuerka horta iritsi alizeteko. Eta asko laguntzeik adibidez bai beste entzutia geore bai jendeak errazago askatzeko, ez da? Azkenian igual bakarrikan o igual bestian entzutekenian, ez egiat, identifikatua sentitzea, ez da iriare errezago askatzen deko, soltatzen dek igual, ez da? Bai, asko sobeto baina. Porque hor askotan izetek iri gertatzen nien zerbait, da ez tekanin konpartitzen, eukite zentzaizu ardibeltza izela, bezala, hi bakarri gertatzen zela, ez? Eta bizitzan gutxitan gertatzen iri bakarrikan gauzak, betizo baten parekotasun batekin. Ez gaitu baina espezialak, naiz da batzutan pentsatzen deun. Azkenin danoke, espezie berdineko animalizia dituk eta antzeko gauzatan ibiltza dituk bueltaka. Eta, adibidez erretiro horietan, ze eskaintzen dek, nola izaten dek? Esan dek, azte buru pasa izatekela, ez da? Bai, hostilien juntatzea ditu, normalin, Bazkal ondorenin. Askotan nite dituko, zenbat biherrolakoa? Urtin, bezerukin ikiat urtin bat. Bai. Ikustemea berra daola bigarrengo bazartzeiat. Bai. Eta gero ikiat, alkimia eskolan dauketenin, alkimia eskolane beste bat ikiat urtin. Vale. Normalin, hoxe ikiatxeat. Gero ikustemat espezifikoki zerbait geixo komeni dala, oberdala, horri guel sartu ikiat, ez? Baina normalin hori dekola ritmo estandara. Eta zenba lagun elkartze zate baserri hortan? Normalin juntatzen juk, ota bost lagun buelta hortan. Ona. Eta tropa politia juntatzeko. Ekipo erra. Eta erra izate, porque de repente atxau de momentu baten neharrez, eta de repente urrungo momentun jiji jaja parrez, oso ambiente harra sortzek.
Berezixe sortzek, bai. Eta nola kudeatzek, nola izateko gorko eguna? Goizean esnatzezate, pentsatzea gozai harrak, ez da? Gero baskaiak eta ere baitanon arte ditetuzue o katerin badakazue, o nola kudeatzezue hori? Ba, bitu, normalin eukitzea unadek, bueno, goizin jaikitzi gani, normalin ikia unadek, barauri gaudela aprobetxauta, ba, ikia yoga pixket, meditazio pixket, ba, kontaktu hartzeko norbeakin, porque askotan pertsonak ibiltzea jateko ansiolitiko bezala. Ja. Askotan de triste natxiok eta, venga, txokolatzeko gaita. Daia tristurik endu diat. Bai, tristera bai, baina gero beste bi arazo geho. Bai, ordu ikia unadek, erretirotan, sukaldatze deunin, zaiatzea dituk azukreik eta ezeoten, eta ansiaik entzemen jategu eta ezeoten. Vale. Eta orduan goizetan iketxi hau hori, ba, yoga eta arnazketa batzuk, eta hola pixkate barrukin kontaktu hartzeko, geho gozaltzea jute dituk. Eukitzei hau, basarrixen bertan sukaldatze ziguek, oso ondo sukaldatze zigu baina, marabila badek. Nundak azue basarri hori, nundik noa... Ba, oinarte jutea dituk, azken aldixen jutea dituk, urbizisa ditzea basarri batea, zeukela horre elgoi barren, eta han kozinero, bai, zako hau, Jon deitzea mutil bat, kozinatzeik, hola, zora harri. Askotan emateik gaue, juteko azteukera pasa, erretiru hileke. Antxe, simplemente ondo jate deulako, eta emateik bai, janariatik. Bai. Eta hori, da gero hola jute jo, pixkenaka nik, kartzetxeat dinamika batzuk, ariketa korporalak eta, ba, jendiek geota geixo kontaktu hartzen juteko sentitzeuen horrekin, ateatzen juteko tristurak, amorruek, nazkak, ez, horre harrapaute eukitze joan gauzo esek. Eta politxizete, bore jende asko eukitzeik, hostielin etortze jo erretiroa, da larun bat arratzalde iluntzako eukitzei gorputzaldi bat hain eharra esate bena. Nien itxean konstiente hain ondo sentitzetik otala gordura bakarri negola. Ustenian askoz geixo bernula, ondo eoteko nolabait, ez? Da horren horre eukitzei hartzei esperantza bat, da indar bat, ikuste bela... Beste gutxin ja ongo itukela euneko egun, ez da? Nik uste duna baino, gertu honitxo gondo otetik, eta hori izeteko, hori harra izeteko, hori sentimentu hori. Eta hor... Esan di masi, llegó baino, oso zagatziztek etzakiate... Bai, a ber, zanbatzeko, hor kristalan kontra maiola. Vale, hola, vamos a bildurri gabe. Venga, bai. Kaia zuikoek masatxua bere... Oso ondo, vamos. Eman eurra. Eta, adibidez, hor ze jende jute zaik? Jende gaztia, jende heldua, esan dekena bikotek... Danetik. Osa, erretiru baten juntatzeanin, gaztenak, adibidez, lehenko azkeneko erretirun, gaztenak 18 urte zauzkean, eta zarrenak zauzkean 63 buelta hortan. Osa, idea bat iteko oso... Eta oso politietek nola, hortik juntatze ganin, berdindik ze adin daukeun, ze genero daukeun, bat ikei hau, porque hor, aman komunin zaukau danok gizaki izetin, nola bait, ez? Da, gizakitasunek dauken komplejidadie edo dauken gauze hori nola bait, ez? Da, hortik juntatzea dituk eta berdindik adine, eta oso politietek ze sortzean horrela bai. Ondo. Parrandatxua ere hotek larun bagauian? Baina alkoholi gabe. Baina bai, baina musika, bueno, azkenak izto parranda gotazia ben, Azkenak... Ziberremen dantza girua eta musika pixat, eta, Inizia ben musika, azituan, dantzan, desfogatzen, bueno, zer izenuan are, arra, bai. Una. Ayahuasca eta olakoik ez, no? Ez, nik ez maneazto, bai, zautze txiat, neu, prauten atxo eta zautze txiat, baina hola jendi eskaintzeko morun oso gorra egori, oso, bai, jakinin berdala. Oizategu, hor ire gauzak eta asko atratzen dialare bai, ez, Bai. Da gaina, dek, gauze bat, nik ayahuasca bialdiz praudiat eta hartze hau, hartzeko hori, otaiz 8 ordu, otaiz murgildu eta barruko prozesu batzutan, eta, bai, eixedek, nik danetik ikusia, eta ayahuascan bueltan batzuk terapeutiko ibiltzei be, eta beste batzu dituk, azkar da geizki izan da, jonki rekonbertidu. Explikatzen hau, garapen pertsonalez disfrazau, da horrenduek, barta drogatzen hau kulpa sentimentu gabe, porque ez nahu gai drogatzen, nahi zenadek, bai, hortak gure bazio. Kontu zibili eta aditu egin ibili beharrea. Gizakia da ontokian... Bai. Bueno, hau eskukin ingoiat, ala? Guain nabek eskua sartu, behitu perezilia sartukoit. Oso ondo. Hori, ja ikusi, ja itxura errartzen nahi guala, Bai. Eskukin baino beto ezarrekin ez lantzen, Bizpal masa importa bintzat. Dudik, eskua garbiz eskau, erremola txatalanak endu garbi gelditzeko. Behitu hau ja, egozita dakau, gio ingo deuna, tomatea behitu, tomatea murrizten jarrikoet. Gio ja, botako jotena da, gainuntzeko zagaiak zeituan, erreportaian gueltan, eta denan hasten danean, hau prest dakau, goxatzeko. Ingo deuna da, berriz ere San Martin merkatura jungo gea, eta gaur guain jetiakin itziten hasiko gea. Ea ze kontatzen dinguen. San Martin merkatua Donostirako da hirian referente moduko bat. Hiri bakoitzak dauka bere merkatua. Donostiko
hiriarentzat San Martin merkatua izango litzateke Bretxako merkatuarekin batera. San Martin azokara astean behin gutxi gora bera, etortzen naiz. Gehiago gustatzen zait merkatuko erosketa, batez ere baserriko barazkia daudelako eta gero arrandegian ere aukera gehiago dagoelako. Egunero ez, baino 3-4 aldiz astean bai. Bueno, postuetan ikus daiteke generoa bitxurosoa dela, eta gero atsegina da ikustia bakarrik, eta jendia gora eta bera ebiltzia, eta bai, horregatik, eta gero erosketa txiki batzuk egiten ditut. Debatin ator, eta Donosti etortzen egin gustatzen zat, merkatua ikusi, produktuak erosi, hemengo gauzak erosi, gustatu etzen zat. Kalidadia topatzetelako hemen, bai garagixan da bai baserritxarrakin eta danakin. Juten naiz barazki ekologikoak erostera Jabiren gana, haragia muinoan erosten dut, eta gero olibak eta baratxuri beltza eta gauza batzuk hemen origenen erosten ditut. Bueno, etortzen naiz hemen fruta oso goxoa saltzeue, eta superondo dago. Nire lagunek ez dira asko etortzen, baino bai, ni etortzen naiz batzutan. Nire seme-alabak lanbidea dela eta gehienetan supermerkatuak aukeratzen dituzte hori erosketak egiteko, noski ordu txikitan edo horrela. Nire semiak ez dako izurien merkatu etortzeko, porque izetako astirik ez dako baino gaziak. Baditugu betiko bezeroak, astero etortzen direnak loreak erostea, eta baita ere, astero ere jende berria etortzen dana, ez gauditunak ezagutzen. Hemen bezero gehienak, hemen bertako auzoko jendea da, edo Donosti hirikoa, gero Donosti ingurukoa ere etortzen da, eta hori da gure oinarrie, ez? Eta gero egia da baita ere, turismoakin eta etortzen dala. Eta danak ez du erosten. Batzuk erosten du, asko, eta hori ere importantea ide izaten, ez? Baina gure oinarrie da bertako jendea, eta horrekin gainea gure oinarri hori izatea nahiko genuke. Bezero fijo asko dazkat, batzuk etortzen dira astian behin, beste batzuk bitan, baina bai, egunerokotasunen bezero osoa pila badazkat. Hemen da meskit 20 urte. Lehenko bezeroak etortzen dira, eta gero kanpoko jendea gehiago agertu da. Estrangero asko eta turismoak bere eragin badu. Nire familia gutxi gora bera 45 urte darama fruta dendan eta San Martin merkatuan. Dauzkagu egunero etortzen direnak eta oso polita izaten da nire familia, nire izeba eta ama ezagutu dituzte belaunaldi desberdinak. Eta hori polita da, azkenean harremana egin dugu beraiekin. Bueno, nik uste dut merkatua beti egongo dala. Aldatuko dira gauza batzuk, baina nik espero dut beti horrela mantentzea, ekoizleekin, etortzea egunero bere produktuekin eta gero beste postuak ere egotea. Modernizatzea nik uste beharrezkoa dela baita ere, ez? Bai erosteko metodok eta ohiturak aldau indie urtetan, eta modernizazioa pixkat horti dator, saltzeko beste metodologia bate jarri dut. Azkenen degustazio txokoa dauket, eta merkatutan Europan ikusten nahi dien modelo horiek, nik modelo horietik ikutxu bate hartu dut, eta Euskal Herriko gaztak eta hartok degustatzeko lekutxo bate jarri dut nire postun. Egia esan, supermerkatu handien aldean eskertzeko aigolako tokiak oraindik egotea. Tokiko gauzak zaindu barritu egulako, eta, behintzat nireako jendeak horxe estimatzen di behintzateo. Nik hor estimatzen diat hori. Kalitatea eta bestela nundik nola biziko ituzke gure baserritarrak. Ez dut uste galduko dela tradizio hori, azkenean merkatu ere jonda pixkanaka gizartearekin aurrera juten, ez? Ondo ikusten dut, porque beti innovazioekin fijatzen nahi diela, eta, beti ondo ikusten dut. Porque servizio hona batez zaio klientiei, bai berdurakin, bai aragilekin, bai arraiakin, nik ondo ikusten dut. Espero dut jarrai dezala. Pentsatzen dut hortan indarra inbar degula, eta gaur egungo erosketak merkatuetan egin, eta ez supermerkatu handietan. Aupa San Martingo
merkatuko girua. Hoi da hoi fundamentua dauna bertan, segeleku txukuna, eta ea urte askoan jarraitzen dugun horrela. Bezarkada bat, eta behitu, hemen indeten bakarra da, behitu ja, asa moriare barroa sartu dugu, goxatzen dao, eta guain ningo jotena da honei. Ardo pixka bota, azukre pixka goxotasuna emateko, eta hemen aigeia opiltxuak iten, Huelta eta huelta, hemen neon gara bilok erreportea ikusi eta opila prestatzen. Bale, behitu hauek, ze itxura dakaen. Guain botako jotena da urrengo botatzeko olio pixa, zeatik anorko irina errapatu iteue, eta earki goaz. Bueno, kontatu pixkat hemen jokin, badakit itzaldiketare bai ematitu zula, ez da? Bai. Ematetxeat normani hilebetin behin, ematetxerola itzaldiak irekian da debalde izetetu, jendintzako, hola, gauza hauetan interes hauken jendintzat, hola, eskaintzetxeat eta... Eta debalden zeizatituk, han bertan ebai joteituk eire eskolara edo nundik nuen biltzezeate? Donostin egia, neure konsultan antxe sartzaituk, hola, berroi balaun sartzaituk, hola, sardin alatan bezala, baina, bueno, antxe moldatzaituk, eta oina zinauk askoikin ematen, eta urrengu ezaukau abenduak emezazpian, eta izengoek ansiain bueltan saiatzen hau jartzen gaixe, gola, interes generaleku. Dolue, ansia die, harremanak, sexualia die, adikzioak, ez? Nahi oz nahi, gertutik urrutitik danoi ikutzeiguen gauzak, ez? Ola, interes generaleko gauza, pixka garapen pertsonal hori, jendin eskurare egoteko, ez? Pixkatola. Ondo. Eta horra adibidez, jendiak nola topatzeiko, nola segik zehazki, nun topatuko izkilaun, nundik noa ibiliko aizen, esku garbitu guen errazkan azu. Bi gaztau ez, sobratu inaltza izkiu. Bai, sobran ditu. Bakoitzatzeko bat ordon. Oso ondo, eharki. Txura hona zauko. Ego, hemen dankak izdia. Ona. Ze ona opiltxo hau barrun gaztakin. Ai, ama. Bueno, gazta eharra, xamurra, Oso nazio, bai. Oso ona. Bueno, eta, zehazkirekin harremanetan jartzeko, nundik noa? Ez teki sare sozialak, o ez teki konsultako telefonua, edo... Zaukate web horri bat, jokinberistain.com, eta beste aukera badek, sare sozialak, Instagrama ibiltzea baita ere, eta Instagramin berdina dek. Jokin Beristaindek, nire Instagrama. Bai. Eta geixen bat horti dek, la informaixu hor publikatziat, eta horren bidez neiku deko la informaixu jakiteko. Ondo. Jendia, asko errepikatzik, adibidez, behin pasatako batek, hortigan bi urtea berru bueltatzen dek, hortik beste igual, besteko apilua zekaten, o beste etekizertzekat, edo ja behin ikastekenian geho ja norbeak errexero soltatzeziko apilua hauek. Normalin, lehenengo... Bien eskapiten nuen, kudeatu bi opilua hauek. Lehenengo aldiz etortzeienin, etzakibek ez da korapilu soltatzen askotan, ez? Eta horren hor, ikasteibek korapilu hori soltatzen, baina aldiberin korapiluk soltatzen pixkate bai. Horren askotan, prozesu bukatzeanin, batzutan gertatzek handik urtebetea, bi urtea, zehose potola pasatzen mazako beho, igual laguntza esketortzen, baina jadek ziklo txiki bat. Biru, lau, bosa jutxo, hamen pixkete lagundu igau enderezatzen, o lagundu igau pixke iso aklaratzen, o hamen konfunduten atxeok, eta jazta, baina normalin, lehenengo ziklu izetek ziklo potola normalia. Eta gero esaten dekere bai, jendia ja gero itekela, bea esperto egin, eta gero ere bea jai guztatzakoela besti laguntzia, ez da? Batzu puntu hortain hori izteiuk, eta hoxentzat eskoli zaukat, eta eskolan egizan oso polite degor sortzean girue. Eta gero eskolan zaukau zati bat, terapia nahi duen jendiei debalde eskintzen zau, ikaslikin da juntatzea ju, eta debalde eskintzen zau, eta oso prozesu polite sortze jukor. Eta askotan baita ere, diruik ez dauen jendintzatea aukera badek, prozesu terapeutiko batea aukera aukitzeko, terapia ez temerkia, ezkenine gaur egun terapia oso garesti xedek, eta diru auken jendik permitiu laikeik, baina diru ez dauken jendik geixek idegi, eta horra aukera bat ematei hau, olako jendinara iristeko. Bikain. Bueno, hemen ikusi ze olio perexi prestatu jaun, ingo ekena eguain hor indaz eskaun lau oiei, eta beste hau eola pixka gainetik eman ere, bai? Vale. Iazkenen guak azkar bukatzeko onditiak indizkiu, Aziz txiki hasi gaita eta gara onditzen gumaituk. Gaztaile iskutatzi ezuan erreza da, ordune. Dixo behar, ditxa. Azukre pizkatxoa dakarrik, goxotasuna badakata. Hau zenek, guain botatzia? Bai, namek horre atea Laurak eta Laurai horre maiok. Vale, oso ondo. Vale, venga, hau listo. Banitxiak ere bai. Ja, plateran bila. Venga, hemen, zuak itxaldi ingoziu ja. Bueno, Jokin, eskerrik asko, itezken lan guzteatik, ze biharra dan, ez da? Txatik, esan deken bezala.
Lehenokok, egia esan lanian egotia eta gauzak buruak okupauta ukitzea ere asko iteik, ezta? Askotan bakarri gatzea ditu, getxian pentsako hor, bestia, eta halako gauzak, Bai, hori askotan bai segertatzean, gauin azaltzala. Igual egunez okupatzaiz lanakin, gauin dana isiltasune lo hartu berdekan momentu da derbente. Traka. Bueno, badakizue, laguntza berbazue, askotan onena izatea, espertuan ajutia, zeatikan bakarrikan enbede hueltaka, luze itea bizitza, eta bizitza izan behar du, xamurra eta goxagarria, ez da? Aldan geixina behintzat, Aldan neurri behintzat. Agarra, gazta krema jarri juna, hemen hau jarriko xio, txak. Hau itxura harra hartzen nahi dek, Bueno. Geixo botatzen nahi, onrago izaten nahi, edo? Nahiko. Bai, noni botango zapizkei. Gaur eguneko ja ateko zeudek eta hola xegarriko xio hemen. Txukun. Osa una indioni. Bueno, launa, behitu hemen, patata eta gazta opiltxuak, hemen erremolatxa sopa, eta jokin, asko ikasi ju, eta koapiluan inbazka hau bakiu. Ire gana joko ju. Ezkerri asko, placer bat. Agur. Aio.